txikien burmuina oso moldagarria da. Orduan hizkuntza bat ikasteko horrek erraztu egiten dau. Baita be, ahoskatzerakoan, ume txikiak erraztasun gehiago daukez, organoak oso bigundagoz, eta imitazioa egiteko ere, ahoskatze prozesuan horrek erraztu egiten dau. Ikastolak Belgikako zentru batekin elkartrukea garatzen du eta horren abia puntua hau izango litzateke helburu komunikatiboa edo kutsu komunikatiboa areagotzea. And it has been a really good opportunity to improve our English level. Ingelera deitzen da lingua franca. Lingua franca da negozioetarako erabiltzen den hizkuntza. Orduan, komertzio tratatu guztiak, ekonomia arloan egiten diran transakzio guztiak, negozio guztiak eta normalean ingeleraz garatzen dira. Horrez gain, arlo pertsonalean ere oso interesgarria da hizkuntza bat menperatzea. Ingeleksak zer dauka berezia? Ingelerarekin mundu guztiko herrialdetan komunikatzeko gai zarela. Ingelera menperatzeak, ingelera jakiteak zabaltzen ditu hainbat ate, bai arlo laboralean eta bai arlo pertsonalean. Well, I was living in Ireland doing more than 2 years and I was there studying and then I worked for a business company from Dublin. I think that it's really important for our future to learn English and try to be more prepared for the future and the global market. Orduan, nire mezua oso argia. Jarraitu, ekin, ze etekina oso arina eta oso argia eta oso neurgarria izango da.